Ur eta ore berorren maiestatea. Kontinente berri bat aurkitu dute, Amerika. Urre haunitz dago. Urrezko hiri bat omen dago, eta berorren maiestateak izatzen ahalko du bertako oihanetan. Sakonki hausnartu ondoren, joatea deliberatu dut. Bildu tropa bat eta guazen. Hemen erraldoi bat bizi da. Zergatik ez dugu toki hau saiesten? Pitokeriak, erraldoiak ez duk existitzen. Nora usartu da ene lurraldean sartzea? Fernando Bigarrena naiz eta ene gortearekin bakean nator. Nor zara zu, jauna? Ni erraldoia naiz. Ene ama legoa zen eta ene aita Playmobil. Lasai, printzesa, salbatuko zaitut. Orai libre zara, dontzeia. Salbatu nauzu, en esker ona erakutsiko dizut, handikote. Hola sortu nintzen. Zutaz mintzatzen entzun dut Fernando Amezketarandia. Ez, ni Fernando katolikoa naiz. Bai, Euskaldun fededun. Fernando Amezketar, horren urte betetzea da. Favorez, bota bertso bat. Bota bertso bat. Bota bertso bat. Bota bertso bat. Ixo, ez jauna, ez naiz Fernando hori. Aragoiko erregea naiz, eta Amerikaren bila noa elefanteak izatzeko eta Eldoradoren bila. Badakizu nondik den? Nora, Aragoira? Ez, Amerikara. Baina ezin doazen Eldoradoren bila? Ja, baina Amerikan dago. Badakizu non den? Bai, handik da. Baina zu erraldoiak ez dio inori pastera usten. Horregatik bizi naiz hemen gatibu. Eta zergatik joan nahi duzu eldukadu horretara, jadanik errege bazara? Interes geografikoa. Baina ez zen urrezinik zegoelako. Txxt! ¿Por qué no te callas? Berak ez dakiela! Mil esker erraldoi, agur eta bakea zuri. Soldadu, hil zugea. Halako erazazera jakin izan banu? Horrekin Fernando Amezketarra kontratatzen ahalko duten urte betetzean bertsoak kantatzeko. Gure tío! ¡Me la suerte! ¡No, tío! Nor da? Erraldoia naiz, aitarrekin mintzatera nator. Aita, legoek bertze kontinente bat aurkitu dute eta aurre haunitz omen dagoan. Ze, kakanarru urbanista horiek, guazen kentzera.
Heldu gara, hauek dira interneten ikusi ditudan Maien piramide ospetsua. Ez. Ez? Nora ausartzen da ene jakinduria zalantzan jartzera? Egiptoko faraoia, hau Egipto da, ene erreinua, eta zuk Amerika aurkitu behar duzu, Fernando. Nik aurkitu dut, eta nik erranen dut nola duen izena. Ta hau, Amerika da. Baina hau Egipto da eta jada aurkiturik dago. Erran nuen banik kolon kontratatzeko. Iso, segi dezagun gure aurkikuntza, eta guazen altxorraren bila. Egiptoko fanfarroi, bagoaz baketsu. Faraoi! Bai, faragoi. Nire altxorra. Joder, martxa hontan ez gaituk sekula helduko. Nora hostiari duk gidatzen? Nik berorrek erran bezala, GPS-ari kasu indiot. Lo siento mucho. Me he equivocado y no volverá a ocurrir. Deitu kolon, joder. Bake eta osasuna. Ara, zure kamisetak dira egiten du. Ni Fernando bigarrena naiz, Aragoiko erregea, eta lur hauen jabetza hartzen dut Jainkoaren izenean. Erori da. Osati, nun dago El Dorado? Goze naiz. Bi herege hauek ez dute haien erregea lagundu nahi, behartu haien sekretua erratera. Erre haien herria eta tortura itzazue kristautasunaren onerako. Nun da Urrezko hiria? Ez dakidala? Basati hauek ez dakite deus. Bertzela zerranen ligukete, maiestate. Uste baino gogorragoak tuk, jende gogorrak, neurri gogorrak. Karri apesa, kristautuko tiagu. Etor dadila azkar, favorez. Ego parcusum, qui per secula secularum tacet in nomine Pater et Filii et Spiritus Sancti, et in nomine mei. Ego sermon infinitum do in lingua latina. Ego multam emotionem aveo, et non taceo secula secularum, et continuo parlans et cantas. Quamquam nulla persona audite aut intellect, intera vinum et Dominus midicet, amanita faloides et virgamia pare, et secunda die diabolus resacae maxima more, tua maxima culpa. Amen. Gupi da, ez dakigu benetan. Erruki, jauna, erruki. Erruki jauna. Otoi! Otoitz egin dezagun Jainkoari. Ez! Joe, basati hauekin ez dut altxorra sekula aurkituko.
Altxorra, hori bilatzen duzu? Egipto izeneko toki batean bitxe haunditz omen daude. Joatera lagunduko dizugu, apeza isiltzen bada. Ze? Guazen, fanfarroi gezurtiak eta bere menpeko guziek ene haserrearen ondorioak jasanen dituzte. Altxorra Egipton dago. Aldetuko diegu bidea. Estik merezi, basati batzutuk. Guazen Egiptora. Ikusiko duk fanfarroi! Faraoi! Hori, inork ezindik Espainiako erregea barregarri utzi, aski diatene burua. Guardia, babes ezazu ez zuen buruzagi sexualki ambiguoa. Eraso, ausartok, eraso, laguntza dator. Hau, sobera duk, produktoraren familiako Playmobilin espresibo putak entxufatia, ados, 15. mendekoak ez diren gauzak sartzea, ados, bidean galtzearen asartzea, ados, tabertze hostia guziak ere, baina ze hostiari dira Playmobilak nazilegoekin borrokan, akabo, hau ez duke serio, ez korto, eta ez hostiak, hola segiturai baduzie, zuzendaririk gabe izan beharko duk, Nikola estiat estena gehiago eginen, banoa, joder, beti berdin hasten ez, korto bat egiten eta tortzen du.